Bezala, ez, oso ona, ez, urtero bezala, baina betire badakigu aldaketa txiki batzuk izaten direla, batez ere gure klimatologiak, gure guraldiak aintzen digun erara, ez. Aurten, esan bezala, eguraldia gaindu du eta aurten gudaberriatik hasita, pixka da azterketa txiki bat eginez urteari, esan dezakegu oso euritxoak izan direla, gure aurrekoak esaten zuten, ez? Udaberria euritxu izaten bat zen, uste oparoa izaten zela, eta esaera horrek bete-betean asmatu da urten. Gero, gehitzen badiogu, udara nahiko lehorra izan dela, aleak ikiagoa izan da urten, baina edo zinetare usta poliki izan da, eta oso lehen aipatu da, euneko 70, ez egiten beste da, baina azkeneko urtetako joera bintzat, horta mantentzen da, ez? Pausoak atzera bintzat ez dira ematen, eta hori nik uste lorpen handia dela, ez? Eta gero hortikan, pasatzen bagera, sagardota, oain upeletan daukagun sagardo horretaz hitz eginez, karte imaginario bat egin dugu genu, upeletikan sagardo hartuta, ikusiko genuke baso oso egiten dula, txinpartatxua delako, aurtengo sagardoa, eta kolorea ere ilusiagoa lehen urtean baino, kolore gehiago dauka, gero aroma aldetik oso garbia, aroma oso garbiak dauzka, usaitzen aurreneko sagarrekin egindako sagardoa bintzat, oso frututxua da, frutu freskoa nabaria da. Geroxeago egindako sagarrekin, alako ikutxu dauka, goxo bat edo, heldutako sagarrak ematen diona, baina hauan nahiko borobila da, gorputzaren abitzen zaio eta lehen aipatutako txinparto horrekin batera nahiko orekatua gelditzen da hauan, ez? Aurtengo ezaugarri nagusiak horiek izango lirateke. Aipatu duzu, txinpartatxua, kolore ilunxeagoa, iazkoarekin alderatuz, aroma garbia eta borobilagoan, akaso gazteleraz errepikatzen baduzu kazetari batzuk. Besteak beste Usurbil eta Hernanin ere proiektu berriak badituzuelako 2016 honetarako. Egunon denoi, hone etortzeatikan, eta gustuko litzaidake agurtzea eta eskerrak eman sagardo berri eguna gurekin ospatzea etorri izatelako. Urtero bezala, txot irekiera egingo da sagardoko partaidatzen baten maidek esan duen zela zera ginean. Biziroren mundu globalizatu tokiko proiektuak gero eta zentzu gehiago dute, baina arrakasta lortzeko sariak eta elkarlanak izan behar dute ardatz. Sagardoen lurraldeak Astigarragen izenean betidanik bere gain hartu duen ardura sagardoaren kultura Gipuzkoa osoan zabaltzea izan da. Poliki eta guztion elkarlanari esker bide horretan guretzat udaletxe bezala hori da Astigarraga sagardotein bultzaile nagusia izatea. Gipuzkoako mailan, baina Astigarrak egiten duen lanak ez luke fruturik izango beste herrik ez batzuen atxikitu ez balira. Beste aldetikan handitze asmo honek irotikan jarraitzeko sagardo etxeak, sagardun ibaiak bizitza iturri. Erakusketa ibiltaria martxan jarriko da datorren apirilean. Izango da 3 herrik oain sagardo lurren gaudenak, izango zen Usurbil, Hernanin eta Astigarra. Esposizioi horia eta Urumen ibaiak sagardointzarekin dituzten sekretuak eta eragina eragitzeko da. Aurten ere, hainbat herrikultza izango dugu txot garaian batez ere. Garraiko aldeak, foru aldundiarekin lankidetzan esker udalak astegunetatik autobusa ordotu gaueko 12, hoi Marisolek esplikatuko du.
eta gero behemendiken sinatu dugu akordio bat ere bai izateko furgoneta batzuk emango dutela jendia herritatikan, asteratikan Zarrotira. Doainik izango da, eta gainez izango da hola jendiak kotxeak ez erabiltzeko, eta hola pixkat peligro gutxi izateko, eta gugu usten dugu izango dela gauz ona. Eta bukatzeko gustatuko litzateke guztiok bertakoak eta kanpoko etorri zaretenok Astigarraga Zarrotea ezagutzera eta sagardoa gastatzera gonbidatzea. Eta gogo hartu genero indarkeriaren aurkako gure lan etengabean Zarrotean ere emakumeak lekua aldarrikatzea guztion lana dela goazen ondo pasatzera, goazen giro ona sortzera eta goazen azken finean denok artean sagardogintzaren kultur aberastasuna betetzea. Besterik gabe, eskerrik asko dene guzti. Barrotik guztitza gustatzen zaizu sagardoarekin? Ba, herri da. Normalian, lehen esan enten bezala, temporatan gutxi gora bera etxean tokatzen zaiteotea. Eta urtero niretzako eskusa politena da. Bai, famili giruan, lagun giruan, eskusa polita sagardoko temporada hasi, da sagardote gira jun, da bertako sagardua eta beste dana aztatzeko. Hemengo familiarekin eta egiten duzu edo gertatu zaizu kanpotik bakarren bat etorri, zure gainera sorlariek lagunak mundu osoan barrena izango dituzu eta ona etortzen direnean eramaten aldituzu sagardote giren batera? Ba, herri da. Bitxorrek esan duen bezala estatu batutan sagardo gehi eskatzen dutela. Seguru nik asko eman ditutelako esan dira da bertara. Urren urtean saiatuko gara Australiatik da Hawaiitik eskatzuten pixka gehiago. Baina bai, nik orokorrean beti esperientzia oso polita da, niretzako esperientzia polita da, baina kanpotik ekakuten jendia beti gehatzea atxun ditut da, ezta? Sagardotik iratea jun, da hor kupetartean ibili da beti esperientzia oso polita esatea. Eta bai, aurten guantan gogoak inazteko berriz. Laster izango da hori,